Basoari omenaldia egin zioten atzo Laudion, kanpora martzo ospakizunean. Dozenaka lagun animatu ziren igande goizaz txerriki eta edariekin gozatzera. Dozenaka lagun bildu dira Laudioko San Juan Astobitzako baselizan kanpora martzo ospatzeko. Ohitura zaharronen nondik norakoak ezagutzeko bertara etorri gara. Bere bada aratuzten aurreko igandean egite zain jai bat beti basoaren inguruan, ez? Eraikinik gabeko guneetan zen. Gu baseliza batean gaude, baina da tranpatxo txiki bat, ez? Eta batez ere badago loturik gainera hizkuntzarekin batera. Ze hizkuntza mantendu den tokietan mantendu izan da jaia, ez? Aldiz, gainerakoetan galdu egin da, edo ez dakigu ere existitu izan den, ez? Hori dokumentazioan oso esparru familiarrean edo lagun artean egiten zen, ez dago dokumentaziorik, ez da inon irlatzen, baina badakigu egin izan dela, ez? Izater bada jatorrian, hori bada erromatarren garaian ere badago antzeko zerbait, gaur egun ere Hego Amerikan egiten dira horrelakoak, Europako hainbat tokitan, eta bada basoari egiten zaion eskaintza bat, txarri eskaintza bat, txarria zen basoari lotutako animalia, egiten zitzaion horren eskaintza bat, berare pizteko, ernaltzeko apur bat, eta produzitzen hasteko azken finean, bada guri itzultzeko mesede hori. Esate berako adibidez erein egun, izan zen hori kandelaguna, ez? Kandelaguna, eta hori da zerez jainko zaren, zerez horti dator, zereal hitza dator horretatik, eta bada produzitzen hasteko ere, eta horri egiten zitzaizkion txerri eskaintzak. Sakrifikatu egiten zen txerri bat, bere omenez, eta horren arabera irakurtzen zen etorkizuna, eta hainbat kontu. Bada kontu nahiko sakona, ez? Gero azken finean hemen praktikan bada urdaia edo txorizo arretzea, ez? Makila batean beti, txitsi burduntzian, eta makila hori ere hartu behar da egunean. Egunean, batetik bada basoak eskaintzen digulako zera hori, eta bestetik berde egotean ere ez delako erretzen, ez? Zu aurreko astetatik hartzen baduzu, zuaren gainean jarrita erre egiten da. Eta bada hartu eman bat, naturarekin, eta gaur ez dauka zentzurik, baina nik uste dut, etorkizunari begirare baduela zer esana, ingurumenarekin, basoarekiko errespetua, errelako gauzetan, balio horiek sustatu egin behar direla, uste dut, herri kultura izateaz gain, eta gero lagun artean ondo pasatzen dugula, beste barik.